Hau Gozolik Kandizki da. Moskun jaio zen 1976 eta margolari ospetsu bat da. Horan, Patxelekaren niri galderak egingo dizkio. Zergatik egiten dituzu kuadro bereziak? Nik nire emozioak adierazten ditut kuadretan, musika entzuten ari naizenean ari dut. Non hasi zinen ospetsu izaten? Nik nire kuadroak egiten ditudanean jendeak ikusi ditu eta jendeari asko gustatzen zitzaionez nire izena ospetsua joan zen izaten. Zer musika mota da gehien marrazten duzu? Niri pianoaren eta biolontxeloaren soinua gustatzen zaizkit, eta horrek adierazten didan saiatzen naiz marrazten. Zergatik hasi zinen marrazten? Nik egun batean Lohengrin de Warneren operara joan nintzen, eta horrek eragin zuen nire sentsibilitate artistikoa. Zergatik aukeratu zenuen margotzeko forma hori? Lehen esan dudan bezala, nik margotzen ari naizenean nire emozioak adierazten ditut, eta horregatik daukat margotzeko forma hori. Zergatik erabiltzen dituzu kolore argiak? Niri kolore argiak hotza eta argitasuna transmititzen didate. Bueno, hau izan da dena, eskerrik asko Kandizki jauna.